Astelehenetik aurrera irudi hauek berriro ere errepikatuko dira Ipar Euskal Herriko eskoletan. 6 eta 12 urte bitarteko ikasleek maskara beste behin jantzi beharko dute ikasgelan daudenean. Duela hilabete bat protokoloa lasaitu zen, baina intzidentzia tasak gora egin duenez berriro ere zorroztea erabaki du Frantziako gobernuak. Arratsaldeon, ikusentzule agurgarriok, horixe dugu gaurko gai nagusia, baina noski ez bakarra, beste gaiak ere bai baditugu kulturarekin lotutakoak, bereziki zinemarekin eta literaturarekin ere bai, asteragoaz, ez galdu. Eskoletako protokoloa zorroztea erabaki du Frantziako gobernuak, egoerak okerrera egin duen 39 departamentutan, tartean Pirinio Atlantikoetako departamentuan, beraz astelehenetik goiti, 6 eta 12 urte arteko ikasleak berriro musukoarekin itzuliko dira klasera hemen iparraldean. Urriaren 11an kendu zen musukoarekin joateko bete behar hori, orduan egoerak hobera egin zuen, intzidentzia tasa 50tik bera zegoen, 5 egunez jarraian egon behar zuen intzidentzia tasa 50tik bera, eta orduan lortu zen, baina orain egoera bestelakoa da, intzidentzia tasa igotzen emendatzen ari da. Aste eta Frantziako gobernuak esan du, egoerak onera egin zuenean, musukoak kentzea erabaki zuten bezalaxe, orain egoerak okerrera egin duenean, berriro jartzea erabaki dutela. Beraz, astelehenetik goiti, ikasleak kantzetatik itzultzen direnean, beraz, protokolo aldaketarekin itzuliko dira, orain arte lehen mailan zegoen protokoloa, orain bigarren mailara igo da, eta besteak beste, esan bezala, musuko erabili beharko dute, bai barnekaldean eta kanpoaldean, taldeak ezingo dira nahasi, txanda gehiago egin beharko dituzte baita ere kantinan, eta oro har ikastetxetako egunerokotasuna zailtzen duten neurriak dira. Musukoa kendu zenean, eskolako komunitateak oro har pozik hartu zuen albistea, bazekiten aldaketa ere iritsi zitekela, eta esan bezala, astelehenean izanen da aldaketa hori, orain espero dute lehenbailen berriro, intzidentzia tasa 50tik behera jaistea. Irakurtzea maite duten guztiek badute txoko berri bat Ipar Euskal Herrian. Hortzaizen dagoen Menta liburu denda. Bere atetik sartzerakoan liburuz inguratuta gauden arren, liburu denda bat baino askoz gehiago da. Lehen aktibitatea liburu denda da elebiduna, beraz frantsesez eta euskaraz, baina ere bada kafegune bat. Biziki importantea da, zeren eta nahi nuke jendea etxean bezala sentitzea eta nahi nuke giro goxo eta lasaia sortu. Eta gainera animazio eta gertakariak antolatuko ditut, adibidez, kontzertu txikiak, bertsoak, liburu presentaketak, tailerak, heldu eta aurrentzat, eta abar. Eta bai nahi nuke proiektu hau bizigune bat izanen da. Charlotek badu esperientzia arlo honetan. Eta ia hasieratik argi izan zuen bere liburu denda Hortzaizen egongo zela. Ni eletan bizi naiz, eta lehen liburu zaina zen, nintzen, baina Baionan, liburu dendeetan, eta ez da halakorik inguruan, eta domaia atxematen nuen, eta pentsatu dut beraz zergatik ez ni. Eta merkatu ikerketa egin dut, eta enquete de terrain ere, eta normalki martxatzen alda. Egun mota guztietako liburu dendak daude. Komikietan espezializatuak, soilik emakumeek idatzitako eleberriak saltzen dituztenak, klasiko ezagunenak bakarrik dituztenak. Horregatik jakin nahi izan dugu zer nolako liburuak aurki ditzazkegun Mentan. Denetarik izanen da denentzat. Literatura praktikoak, aur literatura, poliziokoak eta denak, eta ez da posible dena ukatea. Momentu hauetan 2500 titulu desberdin daude Menta liburu dendako apaletan. Baina 4000 izateko aukera ere badago. Moi, je suis très ouverte aux propositions.
Parce que, bon, là, je porte le projet toute seule, parce que... Etortzen den ororen proposamenak entzun nahi ditut, dio. Hasieran ekarri ditudan liburuak nik hautatu ditut, baina bezeroen ideiak jasotzeko irekianago. Hau, haien etxea izatea nahi dut eta. D'avoir des jeux de société, bah, pourquoi pas imaginer ça, enfin... Oui, moi je conçois la librairie comme un lieu le plus participatif possible. Lokala prest uzteko lanek 2 hilabete iraun dituzte. Eta hainbeste lan egin eta gero lehenengo egunetarako. Urduri bai, zeren eta nahi nuke jendea etxean bezala sentitzea eta biziki importantea da niretzat. Baina biziki kontent naiz ere, lan handi bat zen, baina kontent. Eta esan genezake lehenengo eguna arrakasta hutsa izan zela. Txiki, heldu eta gazteek haien gustuko liburuak aurkitu zituzten eta. Askok hori bai pentsa dezakete horrelako proiektu bat herri txiki batean martxan jartzea ausardia askoren emaitza dela. Charlotte ordea argi dauka. Martxatzen ahal da eta ez da halakorik inguruan beraz, bada leku proiektu hori harentzat. Eta hortzaize, biziki moten naiz hemen izaitea hiri bizia da, herriko etxea bizia eta gizoa da, eta xantza da proiektuarentzat eta plazan eta lekua perfektua da. Eta konzeptu berri bat da, beraz jendeak kuriosa da, baina kontent dira, bai. Eta hortzaize hiri txikia da, txiki bat da, beraz badira 3 eskola, eta xantza da ere familientzat, aurrentzat, gauza ongi da. Eta bertara hurbiltzera pentsatua duen orori, ez zatuzte ikustera, eta bai, c'est ouvert à tous. Hortxe gonbidapena. Donapaleuko argitze elkarteak 30 urte bete ditu. San Luis Zinemak kudeatzeko sortu zen duela 3 hamarkada irabazi asmo gabeko elkarte hau. Eta kulturarentzat urte zail hau eta gero, urte betetze hau ongi ospatu nahi izan dute. Et après des mois difficiles, on voulait surtout ne pas passer à côté de ce 30e anniversaire de l'association Argitze. Ez genuen inolaz ere urteurren hau ospatu gabe utzi nahi, eta beraz, 10 bat egunez, hainbat film eta animazio proposatu ditugu. Des films pour tous les publics. Urriaren 27 hasi eta azaroaren 7 bitartean, egunero antolatu dute ekitaldiren bat. Les temps forts, c'est sur les 2 week-ends, le premier week-end des vacances et le dernier week-end des vacances. Naiz eta bi momentu gorenak 2 asteburuak izango direla dion. Omia sanduko oporrekin bat eginez, jendea erakarri nahi dute eta besteak beste asteburu honetan 24 ordu zinema ekitaldia berreskuratuko dute 10 film proposatu. Ils auront 10 films à voir sur le dernier week-end, du samedi matin au dimanche après-midi. Baina bestelako ekitaldiak ere egongo dira. San Luis aretoa zinema gela baina askoz gehiago baita eta kontzertuak ere egongo dira. Igande arratsaldeko 5etan euskal musika ozenkiren eskutik eta urteurrena izteko. En partie principale, en guest star, si je peux dire, les Béarnais, nos amis Béarnais de Dion de Nadau. Bearnoko Jon de Nadau. La baixa la magrano y hoy país tu plan la igetokia claro lurreni pasmaxa. Azken 30 urte hauetan hainbat aldaketa eta eraldaketa ezagutu dituzte argitze elkarteko kideek eta hoiei azpimarra egiteko une egokia da efemeridea. Ça a bien évolué sur les dernières années plus. Irautzarik handienetakoa 2008-2009 numerikoaren iritsiera izan zen. Zinema guztia egokitu behar izan zen teknologi berrira eta hori aldaketa handia izan zen. Technologie qui permet maintenant de passer les films en numérique. Azken urtetako erronketako batez ere Donapalau bezalako herri txiki batean. Essayer de moderniser les salles. Zinema egokitu eta berritzea da, adibidez, 2 gela edo areto edukiz eskaintza zabaltzeko. Parce qu'il sort une multitude de films, quand on n'a qu'un seul écran, on a vraiment du mal à projeter tous les films. Duela 6 urte 2015ean eraldaketa lan handia egintzen zentzu horretan, egungo garaietara egokitze aldera. C'est là un petit peu les tendances des dernières années.
essayer d'avoir une salle de cinéma qui n'est pas que salle de cinéma. Zinema baina gehiago den gune bat osatzea da helburua, kulturgune bat, erakusgela, auditorio izan daitekeena. Eta horrez gain, Espace de convivialité, avoir un petit hall. Gune goxo bat, kafetegi batekin, non gaualdia luzaitu daiteken zerbait janez, edanez eta hitz eginez. Un apéritif tapas, avec un repas, avec un coup à boire. Horretarako sarrera guztia eraldatzeaz gain bigarren gela hori egin zuten. Eta nolabait berau da papel hori jokatzen duena. Eta ez soilik zinemarentzat, baita herri guztiarentzat ere. Donc on a la chance d'avoir un très bel outil de travail ici sur Saint-Palais avec cette nouvelle salle de 300 places. Horrelako lan tresna eder bat izateko zortea dugu Donapaleun, 300 pertsonarentzat gaitasuna duena, eta filmak emateaz gain, dantza, musika, antzerkia, hitzaldiak eta bilerak egiteko aukera ematen diguna. Du théâtre, de la musique, de la danse. Herria biziarazteko kultura beharrezkoa baita, eta baita kulturgileak ere. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa, igandean itzuliko gara astekariarekin. Bien bitartean, ikusentzuleok asteburuok.